Kaixo, arratsalde on eta ongetorri gaurko hitzaldira. E, gaurkoan adimen artifizialari inguruko hitzaldi bat izango da, bale? Kasu honetan Googleen adimen artifizialaren inguruko hitzaldia izango da. Barth izenekoa, bale? Bertan diapositiban ikus dezakezun bezala, B-A-R-D, Barth, bale? Hori da Googleen adimen artifizialaren izena. Bueno, kasu honetan adimen artifizial konkretu honen izena, bale? Ze azkenen Google proiektu askotan sartuta dago eta beste adimen artifizial batzuk ere lantzen badabil, bale? Bueno, beti bezala hitzaldian zehar, zalantzan emate edo baldin bakoazue, komentarioen atala daukazue galdetzeko eta zuen zalantzoiek argitzen saiatuko naiz, bale? Bueno, hitzaldiarekin hasiko gara, bale? Barte adimen artifizialena hizkuntza eredu handia, bale? Edo LLM, bale, Google garatu den adimen artifiziala da. Eta gaur egun adimen artifiziala DCC guzti hau ere, bale? Azkenen adimen artifizial hitz hori, hitz nahiko zabala da, bale? Zere, hor barruan adimen artifizial asko sartzen dira, mota ezberdinetakoak eta helburu ezberdinak dauzkatenak, bale? Zer da LLM bat? Kasu honetan edo pixkat laburtuta, adimen artifizial honek egiten duena da, pertsonekin nolabait harrematan jartzeko, pertsona bat izango balitz bezala erantzuten gaitu, bale? Beraz, guk gauza galdetzen dugu eta sistemak edo adimen artifizial honek pertsona bat izango balitz bezala erantzuten dugu, bale? Hola, oso laburtuta esan da, horrela izango litzateke. Diapositiban dagoen irakurriko izuete kasu honetan, testu eta kode datu masiboen multzo batean trebatu den programa informatikoa da. Horri esker, hizkuntzaren arauak eta ereduak ikasial izango ditu. Eta testuak sortzeko, hizkuntzak itzultzeko, sormenezko eduki mota desberdinak idazteko eta galderei informatzeko erabil dezake. Bale, azkenean adimen artifizial honek, programa informatikoa da, baina programa informatiko bat baino zeozer gehiago da. Bale, azkenean programa informatiko bat, zer egin behar duen esaten zaio, eta punto. Baina, kasu honetan, programa informatiko hau, adimen artifizial hau, Barth izenekoa, azkenean informazio bat hartzen du, eta informazio horretaz ere ikasi egiten du. Bale? Gauza berriak nolabait egiten ikasten du. Ze informazio hartzen du? Interneten dagoen informazio guztia, bale? Egun ezberdinetan dagoena, edo sistemak edo erabiltzaileak ematen diogun informazioarekin ere, gauza berriak ikasten ditu, bale? Eta informazio berri hori, nolabait sistema bezala garatzeko erabiltzen du, eta guk erabiltzen dugunean, geroz eta nolabait trebatua dago sistema hau, bale? Azkenean, gauzak aldatzen joaten dire, informazioa berritzen joaten da, duelaren urte zegoen informazioa eta gaur daukagun informazioa ez da gauza berdina, ezta? Nolabait gizarteak ikasten joan dira, egunero ateratzen dira informazio berriekin, bale? Kasu honetan, adimen artifizial hau edo horrelako adimen artifizialak egiten dutena da, ematen dioten informazio berri guzti horrekin, nolabait, bere sistema berritzen dute, gauza berriak ikasten dituzte, eta gero guk nolabait informazioa eskatzen dugunean, honek informazio berriena eskainiko dugu, bale? Hizkuntzetan esan duzuen bezala, hizkuntza eredu handi bat, hizkuntzaren maisua da, bale? Hizkuntza naturala, gizaki baten antzera ulertu eta erabil dezakena. Beraz, guk pertsonak izan da, adimen artifizial honekin nolabait tratatzen dugunean, bale? Gogoratu behar dugu adimen artifizial azkenan makina dela, ez da pertsona bat, bale? Baina, adimen artifizial honek lortzen duena da, makina bat izan da, pertsona bat izango balitz bezala tratatzen gaituela, bale? Emaitza horiek edo erantzun horiek ematen digunean. Zer behar dugu
Barze izeneko adimen artifizial hau erabilizateko, bueno, hasteko Googleko kontu bat, bale? Hau da Gmaileko kontu bat behar dugu. 18 urtetik orako adina izatea, interneteko konexio bat izatea, eta interneteko nabigatzaile bateragarri bat, bale? Badakigu izue, interneteko nabigatzaile asko dela eta adimen artifizial guztiak ez dute nabigatzaile guztietan behar bezala funtzionatzen, bale? Beraz, kasu honetan Barze ere ez da desberdina eta nabigatzaile guztiekin ez dator bat funtzio guztiak behar bezala funtzionatzeko, bale? Beraz, segun eta zen nabigatzaile erabiltzen duzuen, baliteke behar bezala ez funtzionatzea, bale? Beraz, hau izango litzateke eskatzen diren 4 puntuak, bale? Alde batetik Googleko edo Gmaileko kontu bat izatea, 18 urtetik gora izatea, interneteko konexio bat izatea, bale? Internet gabe ezin dugu erabili, eta azkeneko puntua nabigatzaile bat, bale? Erabiltzeko nolabait bateragarri dena. Hemen irudian ere agertzen dira hor mezu batzuk, ¿vale? Tus conversaciones las pueden hacer revisores humanos para mejorar la tecnología que usas. No introduzcas nada que no quieras que se revise ni utilice, ¿vale? Kontuan izan behar dugu, Barzen erabilera guztiak monitorizatu eta grabatu daitezkela, eta gure kontuaren historian gordeko dira, ¿vale? Mezu horretan ere argi agertzen zaigu. Sistema edo adimen artifizial hauekin erabiltzen diren informazio guztia azkenen erabile egiten da, bale? Bai teknologia garatzeko edo beste edozer gauzetarako. Beraz, horrelako adimen artifizialak erabiltzen ditugunean, kontuz izan behar dugu ze informazio sartzen dugun, bale? Argazkiak edo informazio pertsonala berdin dit. Adimen artifizialari ematen diogun edozen informazio, adimen artifizialak informazioa erabiliko du, bere nolabait datu basea hobetzeko, eguneratzeko, bale? Eta beraz, sartzen dugun informazioarekin ere kontu zibil behar da daukagu, bale? Bai adimen artifizial honekin edo beste adimen artifizial batekin. Berdin dio zein adimen artifizial erabiltzen dugun, azkenean nolabait danak zentzu horretan gauza berdina egiten dute, bale? Ematen zaion informazio hori erabiltzen dute bere sistema bera garatzeko, bale? Eta hobetzeko. Ikusten dudanez, oraingoz ez diat ez dizute zalantzarik idatzi, beraz aurrera jarraituko dut. Nola erabiltzen da Barz izeneko adimen artifiziala? Hasteko bere webunean sartu behar gara, bale? Berdin dio telefono batean, edo ordenagailuan egiten dugun, edo zen kasutan webgune batera sartu behar dugu. Kasu honetan, Barze adimen artifizialaren webgunea, bale? Bertan ikus dezakezue, https://barz.google.com/, bale? Beraz, bertan sartuko gara, Googleko kontua hasita baldin badaukagu edo aldez aurretik Googleko zerbitzuetan identifikatuta bagaude eta sesioa irekita baldin badaukagu, ez digu eskatuko sesioa irekitzea, sesioa irekitaz baldin badaukagu, Googleko sesioa irekitzea eskatuko digu adimen artifiziala erabiltzen hasi baino lehenago, bale? Kontsulta testu kuadroan idatziko dugu, bale? Kuadro bat izango dugu, bertan idatziko dugu gure kontsulta eta botoiari sakatuko diogu nolabait sistemak gure erantzuna eman ahal izateko, bale? Botoian enviar testu izango dugu, bale? Nahiko basikoa da. Hau da, zein da gure galdera? Hau, bale? Gu galdera jartzen dugu, botoiari ematen dugu eta sistemak horren erantzuna ematen digu, bale? Ez dauka, hau da, pausoiek hauek dira, ez dauka ezer gehiago, bale? Beste aukera bada, Googleko chat erabiltzea, bale? Google Chat aplikazio, eta bertan zen chat bada, orduan chatean idatzi behar dugu lehenengo @barz, bale? Eta ondoren gure kontsulta. Era horretan, sistemak ulertzen du Barz adimen artifizialarekin nolabait lan egin eduzula,
eta berak lehen egin dugun bezala, gure kontsulta idazten dugu eta sistemak emaitza bat itzultzen dugu. Lehenengo adibidean, orain ikusten duguna, webgune batean sartzen gara, kasu honetan ez gara webgunean sartzen, baizik eta Google Chat aplikazioan sartzen. Sartzen gara nolabait sistema erabiltzeko. Edozein kasutan, gauza berdina da. Beraz, ikus dezakegun gaur egungo inteligentzia artifizial eta zehazki BARD izena ezagutzen diren hizkuntza eredu handien adibidetzuk ikusiko ditugu orain, Adibidez, BARD modu informatiboan erantzun diezake gure galderei, baita irekiak, desafitzaileak edo bitxiak badera. Azkenen, kontuen izan behar da, lehen esan dizuedan bezala, Google azkenen interneten dagoen informazio guzti hori erabiltzen du, nolabait guri emaitza bat emateko eta bere sistema garatzeko. Adimen artifizialeko sistema hauek etengabe berritzen doaz, hobetzen doaz. Eta ez da nolabait pertsonen zai geratzen bere sistema hobetzeko. Beraiek bere kabuz egiten dute ematen zaien edo topatzen duten informazio berriarekin. Beraz, pertsonaten egiten duen bezala, pertsonek esperientziarekin, urteak pasala, ikastarak eginda, gauzak ikasten du, kasu honetan, adimen artifizial auk ere, nolabait hori egitea lortzen dute gauza hauekin, adibide honetan zer idatzeko genuke BARD sisteman edo lehen aipatu dugun karreta horretan, idatzeko lehenengo BARD, eta gero egin eguneko 1500 kilokaloriako asteko menua, Segundu batzen barruan, honek emaitza bat emango digu eta hor asteko menua eskatu diogunez, asteko menu ezberdinak planteatuko dizkigu, astelean menu bat, astearterako beste menu bat, asteazkenerako beste menu bat, eta horietako egun bakoitzan ere, gozaltzeko hau, merienda, bazkaria, afaria, guk segun eta zer eskatzen diogun, horren emaitza ere, horren araberakoa izango da, Kasu honetan, hemen ikusten dugun adibide horretan hori idatzizkero, itzuliko diguna da hori, Oain aipatu izuena. Asteko menu oso bat, hau da, astelen, astearte, asteazken, ostegun, ostiral, larun bat eta igandeko, asteko egun bakoitzerako menu bat izango dugu, eta egun bakoitzeko menu hori izango etzateke, lehenengo gozaria, gero, hor goiztartean ere bokadutxo bat izateko, bazkaria, atxaldeko merienda eta afaria, Beste adibide bat, hezkuntzarako ere erabiltzakeguna, BARD azalpen pertsonalizatuak sortzake, Hau da, erantzurak ikasle bakoitzaren beharretara egokitu ditzake, Adibide honetan orduan hor agertzen da. Zer idatziko genuke? BARD egin ezazu fotosintesiaren funtzionamenduaren eskema, Kasu honetan ere, honek informazioa emango digu, interneteko ere esteka batzuk eskainiko dizkigu, informazioa nolabait lortu ahal izateko, Orduan, azkenean lehen ikusegun bezala eta orain ikusegun bezala, gure zalantza planteatzen diogu, lehenengo idatzi behar duguna da BARD, eta horren ondoren guk eskatu nahi diogun tekstua esan dezakegu, eta berak emaitza bat emango digu. Urrengo adibide bat, sontan nahi ez, enpresa negozioetarako zuzendua, BARDek enpresa lagundu dizake bezeroak hartatzen, beren galdere erantzunak emanez, arazoak konponduz edo datuak aztertuz. Eta hemen agertzen den eredu bezala, BARD data hauekin egin ezazu irudiokaren grafikoa, hemen ere, guk datu batzuk eskaintzen baldin behizkiogu, eta datu hauekin grafiko bat egitea eskatzen baldin behigu, sistemak grafiko bat itzuliko du emaitz bezala, guk
adirezetako datuekin. Vale? Bueno, oso eroso izan daiteke hau. Eta, azkenean, bakoitzan beharretara nolabait moldatu dezakegu, bale? Baina, hasieran ere esan dizuet, kontuz izan behar dugu sistemari ematen diogun informazioa. Ze sistemak informazio hori erabiliko du bere sisteman gordetzeko eta bere sistema hobetzeko eta bale? Beraz, etzazute informazio konfidentziala horrelako sistemetan sartu, ze gero ez dakizue informazio horrekin zer egin daiteken. Eta informazio hitza erabiltzen dutenean, bere nolabait esanari oso hartzen dut, bale? Informazioa digitalki hitz egiten dugunean, informazioa edo zer gauza da, bale? Argazki bat, audio bat, bideo bat, testua, edo zer gauza informazioa da, bale? Eta sistemak informazio hori erabiliko du, bere sistema kasu honetan, adibidez ofizialeko sistemak, informazio guzti hori erabiltzen du, bere sisteman datu base bezala gehitzeko eta bere sistema hobetzeko, bale? Bale, urrengo atala administrazioan, bale? Barze adimen artifiziala erabil daiteke legezko dokumentuak itzuli eta laburtzeko, herritarrei informazio emateko eta ikerketak egiteko. Bale, kasu honetan ere, adibidez bezala zer daukagu? Ze dokumentazio behar dut kirol beka bat eskatzeko. Hori galdetzen diogu sistemari eta sistemak interneten dauden informazio hori hartuko du eta guri emango digu informazio hori zuzenean, bale? Nolabait, bilatzearen bideo hori pixkat laburtzen du, bale? Eta, kontuan hartzekoa, barz adimen artifiziala tresna oso altxua da, bale? Eta teknologiarekin elkarre eginean jarruteko, modua aldatzeko ahalmena dauka, bale? Azkenan teknologia berrien artean, adimen artifiziala da gaur egun indar gehien daukan nolabait teknologia, bale? Oso tresna ona da, baina egin behar duguna da tresna bezala, behar bezala erabili, bale? Oraindik garatzen ari den produktu bada, bale? Baina lan mota asko egiten ikasi du, bale? Adimen artifizial gehienekin gertatzen den moduan, adimen artifizial hauek etengabe ikasten daude. Hau da, ez dira inoiz amaierara iristen. Ez da inoiz produktu bukatu bat esan ezagun. Guk dendara joaten garenean, produktu bat ja enpresatek produktu bat diseinatu eta produktu hori nolabait salmentan jarri du, produktuan nolabait produktu horren diseinua ja amaitutzat eman duelako, bale? Baditeke hortik urte batzutara, honen nolabait berritze bat diseinua pixkat berriro aztertzen hasten dira, aldaketa txiki batzuk egiten eta produktu berri ateratzen dute izen berrinari. Vale? Baina esan zagun, inteligentzia artifizialak eta kasu honetan barze adimen artifizial hauek, ez daukatela, ez dira inoiz bukara iristen etengabe ikasten daudelako informazio berriaren bitartez. Vale? Beraz, hori ere kontuan izan behar da, horrelako tresnak erabiltzen denean, ezin zaio eskatu ezagutzen ez duten zehozer egitea. Vale? Hau da, existitzen ez baldin badan den zehozer ezin zaio eskatu, ez dakitelako nola egin behar den hori. Vale? Beraz, adimen artifizialei gauzak eskatzen ziren, pixkat zentzuz ere jokatu behar da. Vale? Eta, barze adimen artifiziala garatzen jarraitzen duen enean, litekena da gure eguneroko bizitzaren zati integrala izatea. Vale? Hau da, geroz eta gure gizartaren arlo ezberdinetan poliki-poliki sartzen joatea eta geroz eta gauz gehiagotan erabiltzea. Adibidez, etxe guztietan adimen artifizial bat izatea eta adimen artifizialak etxean sartzen zerenean, zuzenean, denborarekin zure ohiturak ikasten ditu, zuk ezer esan gabe, berak alarma jartzen dizu, argiak piztu eta itzaltzen ditu, ezer esan gabe, ezer programatu gabe, adimen artifizialak nolabait gure ohiturak eta ikasi dituelako eta horren bitartez, berak nolabait zure beharretara moldatzen da, bale?
eta garatzen joan daiteke, zeren pertsona baten nolabait gustuak ere aldatzen joan daitezke, eta adibidez momentu batean etxe horretan 2 pertsona izira, gero pertsona eta txakur bat, gero 2 pertsona eta 2 ume, gehi txakur bat eta katu bat, eta beharren arabera, adimen artifizialok ere ikas dezake etxe horretan ze aldaketa egon diren, zein dira behar berriak eta behar berrietara moldatzena ezer esan gabe, bale? Beraz, hori da adimen artifizial bat, bale? Nolabait moldatzen da beharretara etengabe ikasten joaten da informazio berriaren bitartez, eta, tresna berri bat, bale? Mila esker, gaurkoan gurekin hemen egotagatik, badakizue astero, hitzaldi berriak izaten ditugula. Aste honetan ostegunean hitzaldi berdina izango zuen, baina gazteleraz, eta hurrengo astean berriz ere hitzaldi berri desberdin bat izango duzu. Bale? Notizi faltsuak eta nolabait nola identifikatu, artxiboak nola konprimitu eta deskonprimitu, eta PDF-ak eta pixkat online erabiltzeko aplikazioak ere horren inguruko hitzaldia izango dira hilabete honetan, bale? Beraz adi egon, eta, beste zalantzarik ez baukazute, hemen utziko dugu gaurkoz, bale? Mila esker gaurkoan hemen egotegatik, eta hurrengora arte. Agur!